goieneko San Pedro buru muñoan gaude, eta hemen atzen ikusten den horma hau, hori dela, ba, sortzireun edo mila bat urteko eliza baten aztarnak direla uste du. Iaz egindako zundaketetan, ume baten hilobi bat okotu genuen, eta hilobiaren formagatik, arlauzatze gineako zen, zenez, ba, pixka bat data hori eman dizaiokegu hemen lehen zegoen eliza hori. Eliza hori, hemen etxigarra mendere arte iritsi edo mantendu zen, ermita bezala, eta urte 19. mende erdialdean Elola auzora jeste erabaki zuten. Horregatik, aztarnategi hau Gipuzkoan bakuna edo bakarra da, bertan gaur egun ez dagoelako ezer, eta horrek aukera handia ematen digulako, ba, hemen arkeologiari lanak egite. Eta bestetik, ba, inguru honetan dagoen aztarnazarrenetako bat, Herriaroko aztarnazarrenetako bat da, eta erakusten dugu pixka bat inguruko habitata edo populaketaren, ba, evoluzio nola izan zen.